Bueno, zeiatuko nahi zantatik eta eokien eskuriburuaren berri ematen, hande txikiak hau eta azetxe horregoa. Duran goizten, Tantzolako kooperatiba da, duela berrata sortzi sortua, eta berroita hokile inguru bat ditu. Bienak Tantzolakoak edo inguruko. Eta, bueno, maitea esateko da, gero eta gehiago, edo probintziatako jendia lana egin. Teknikari, komertzian da horreko lanetan. Gu bi negozio unitate ditugu, guzti desberdina dira, bat nekazaritzarako makina egiten dugu, tratamentuak egiteko, eta beste industria, makina herramienta instituto edo makina herramientarako freno eta errar eta horreko produktu egiten ditugu. Euskara Planaren iniziatiba 1989 zuzendaritzatik sortu zen, baina baita egia da, langile gehiengo batek onartu eta berea egin zuela. Planaren hasieratik egunen aurrera itzenen ari gara, gure artean dago Amaia Etxaniz, teknikari izan dela Goiz Perre eta gaur egun Planaren aurrera dena egunen aldetik, beste osina zanpen da izan zuztu, bera persona baitea. Eta hasi ginearetik fase ezberdinetan landu dugu plangintza. Gutxi dura bera plana egiten dira, 3 urteko plangintza batzuk, eta hori urtatua da, nola garapen luzea da, beste plangintza batzuk egin behar ezaten. Eta planean kokatuz, planean martxan jarri zen urtean, galdetegia pasatu zen, eta hori izan ziren emaitzak. Garbi ikusten dela da, planaren aldeko jarrera oso zarra egiten artean, eta baita arlo ezberdinei buruz galdetu zanean, horrela egin beharko litzakeen noiz, eguneko 80 gutxi gora behera pasatu zuen baietz. Gero, horrengoa da, ezagutzaren bilakaera, enpresa baten kopuru ikusia, ikusten zaitue, garbi dagoena da, hau da evoluzioa, 1989-tik, 2005-an zian, Indian nauketatan, eta ikusten dena da, alfabetatuen mailan, goraka eta barruan eman dela, eta 14-tik da, eta baita aipagarria da, erradal ustuna, lehen ere, neko ostetare pakuatzen ez, eguneko amaik. Gaur egun hori beretzide eguneko 6. Orduan, zanekin enpresa, langileen aldetik euskalduna da, beste gauza bat azan, funtzionamentu aldetik euskalduna azan, eta ez. Eta horrengoa dira nauketa baita, erabileraren bilakaera. Ez gara sartuko detaile guztien horrek kopuru dutatan ikusten duzena da, barne erabileran, eureko bezazpitik eureko irurik alauna pasoka. Orduan, eragin hori izan, duen esparro izan da berrez idatzizkoa, lehen ahoskoan asko egitea zen, baina idatzizkoa nire zerratzen. Orduan, idatzizkoa da, errotulazioa da bat ezak, horrak da nabarmenak eman dira, eta azkenengo urtetan nahi bat azkatu egun ondoren, informatikan ere ikusten duzeko azalto ikaragarria bat. Eta horrein jazartuko gara eskoliburua edo gure gidari buruz azalpenak ematen. Orduan, lehenengo aldera zergatik eskoliburua eta hori lantzeko orduan lau aukera ezberdin ikusten genituen. Alde bat dira gestio sisteman barruan edo kanpoan dagoen eta gero helburua zela landu. Orduan, gu uste dugu egokiena da sistema gestioan sartzea, enpresatean funtzionamentuko sisteman txertatzea, baina urteagietan ez zara erraza ikusten eta gero beste akzioetan esaldu ditugu zergatik azkenean aukeratu ginen, sistematik kanpo, euskara plana neko eraman da, era parraren baten Goizperko ostientzeko kudeaketatik
bat ezentasun zen, eta pizkat delegazio dira, zurik erabazio euskara plana, parte hartu dugu, eta orduan, sistema gestioan ikusten zen, prozedimentutan da oinarritutako sistema bat izan daike, eta sistematik kanpo, pizkat euskararen gida bat edo izan daike ez, edo akordio zehaz batzuk, arlo ezberdinetan. Orduan, euskararen liburua euskararen gida bat da, guk landuta dago bezala. Planaren bigarren urtean dagoeneko hainbat hizkuntza irizpide horreko erabakiak genituen, planak hasi eta erabaki hartzen hasi ginen, irizpide buruz, Kontseilua Errektorio onartuta zituen, eta ikusten genuen horien anak nolabait jaso behar zegoela. Eta hori da, euskarria bazkarian eskuliburua erabiltzen. Zergatik, eskuliburua eta prozedura bat, eskuliburua bai eta prozedura bat ez. Gure ustetan, euskara plana borondatezkoa da, eta beraz, ezin dugu langileak behar. Gure, klaro dugu langileak konbentzitu egin behar dugula. Jartzen badu arautegi bat, behartu zein jendia hori betetzea, baina gero kontrako jarrak ezartzen dira. Horren beti behar dugu euskara plana borondatezkoa izan da. Dugu konbentzimentu lan nahi behar dugula. Eta gero, arauak betetzeko egiten dira, ez badia betetzen, hartzen dira araua, baina dana araua direktu nahi betetzen, azkenean frustrazioak eta sortzen dira. Arau multzo bat baino, tresna bat nahi genuen. Hau da, bi arroetzi, goizperren sartzen dira langile berri dako, gida bat izan dizela, jakin dezaten, euskara mailan, nola funtzionatzen planteatzen den, nola egiten dira gauzak, eta baina, hor dauden ontzate, Euskal gogorazteko, une baduzian, orain arte bizi izan gara, plangintza baten, politikari batekin, eta giro batekin, hori urte batzutara, bintzat jasota egon dizela, nor zer irizpide jarri ditugu, eta bai kapaz gaine horiek mantentzeko eta dagoetzeko. Orduan, zendu bezala, tresna bat nahi ginoen, kontsulta hori buru esantzia adibidez, eskolatako baldintzak, koordinazio batzordeko kide funtzioak, eustarko zegin behar dian, segi irizpide jarritu behar dian, bagarri egitzeko, dara bat. Eta prozedura bat ez izateko arrazoiak, euskal aipatu dut, guretzako nagusiena izan zen, jendiak, langileak eta kooperatiba berak, prozeduren bidez lan egiteko iturrari ez duela. Agian ez gaudegu promozioan zailo horretan murgilduta, ez dugu horrako presio hori, prozedimentu eta beste erabatzen zuen. Horren ikusten ginoen, hori ez zara bide egizia, gure kaso, beste kaso honetan, ez dugu egizia, bizka honetan ez egoten gara. Eskuliburua, gida baten funtzio betetzen duelako, ontzat hartzen dugu. Gida izatean ez dira bakarrik hizkuntza irizpidea jartzen, eskuliburuak ondoreneko diapositibetan ikusiko dugun zela, eduki gehiago jasotzen ditu, ez ditu irizpidea bakarrik jartzen. Duzera buruzko beste bat gauza azaltzen dira. Eta eskuliburu osatzeko prozesua izan zen, lehenengo talde osatu, hau berez koordinazio batzordea da, euskara plana kudeatzeko lehenik sortuta zen, eta bere lana izan zen, eskuliburu lantzia. Eta koordinazio batzordean ezan horitzeko bada ordezkaritza izan dezela kooperatibo guztien. Bai organoen aldetik, ordezkara zuzendaritzatik norbait, kontzilio elektroetik, kontzilio sozialetik, eta gero zain ezberdinetatik ordezkaritza bat egon dizela. Ez dizela izan zitekeen euskararen alde motivatu dela daude jendeak inosatzea, lehenengo garbi izan genuen ordezkaritza izan behar zen. Aparte izan behar da, motivatu dela. Gero, izan momentuak euskararen inguruan hartutako erabakia jaso, horrek, Kontseilua Errektorio erabakia hartu zuten, hori jaso zen, eta, Kontseilua Errektorio erabakia hartu zuten, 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 eta, Kontseilua Errektorio erabakia hartu
Euskararen planeko eragilean zereginak eta erantzukizuna esplizituki jaso, beste arlo bat, irizpideak, egiten dugu, hemen lanean ari gara bakutzak, gure zerbainak zentzutia. Eta gero mizioa definitu. Niko sartak izan gina, da 2010-an seguruan helburu jarri genituen, baina, aurrea zarrera. 2010-an, gero etxuako jarri beharko ditu beste bat. Eta gero beste bat, garrantzia dokumentua bizi izan behar. Gero, bai zuzente ez dut kontziliak onartua, esan dugu, era paraleloan funtzionatzen dugula, baina beti erabakizak azkenean kooperatibak behar. Kooperatibak, eta garrantzitza gero eta barrean zuzenitzia zuzentaitzak, euskera plana, enpresak da, baina koordinazio batzuk dira. Eta gero koordinazio batzarra horrean onartzen. Zeko, kazengo baina eskurri buruan edukiak, euskara zarrera bat, euskara planera oinarriak, irizpide orokorrak, giza baliabideak, materialak, hizkuntza irizpideak, eskurri burua erabakitzeko prozedura, esan dugu bizi izan behar dela, orduan, erabakitzeko behar da, publikak, eta jarraipenerako ikuskaritza. Irizpide orokorretan agutzen diren atalak, adibide batzukin landuko ditugu emendirurrako garrantzizek, adibidez, hizkuntza mailan, euskararen lehentasuna emango zaiola jasotzen da bertan, eta arlo bakoitzerako adibideak ere ematen dira. Orduan, saiatu dira da eskubidura baneko zehatza izaten. Zertik gai sortzen denean, hor konsultatu, eta aldanik eta argizien ondizien, ze irizpide erregio behar. Formazioa, alde batetik euskara eskolen antolaketaren inguruko nundi noratuak jasotzen dira, eta bestetik edozein formazio euskaraz jasotzeko eskaerak nola egin. Formazio behar, gauza da eskola antolatzea, eta beste bat edozein ikastaro da juntin denean, edozein formazio mota lantzen denean, horbe euskara alda neurrizet euskaraz egin. Gero giza baliabideetan ondoreko agertu dira. Adibidez, koordinazio batzordia, hainbat enpresatan euskara batzorde zein hori, azken periodoren da, eta euskara batzordia azkenean. Hor jasotzen da, nola osatu, lehentzen dugu bezala ordezkaritzari garrantzia dira monda, nola berritu, ez da osatu eta betirako, urte batzu eta ipin jara berritzeko gontzea, ikideen funtzioa, taldearen funtzioa, eta gero koordinazio batzordea bera, zortzi lagunek eta teknikari autzen gatzen dago, eta gero daukagu koordinazio batzordea, talde zabalagoa, koordinazio batzordea hirian behin kontatzen gara, eta koordinazio batzordea bereziak hirian. Orduan, oza egiten gara da, benetan kooperatibako zain guztiak ordezkatuta bat. Egin bada, gaur sortzen lagun horren eta zentraubiarean, beste jende bateke, giroa jaso, informau, eta nola betiko komunikazio horria politikoak. Eta gizien bat hortara goratzen da errenutea. Gero jasotzen dira, baliabide materialak, eta hemen jasotzen dira, eskura ditugun tresnak. Iztegia, liburua, aldizkariak, horreke, bentsat jakinen egoteko, ze baliabide ditugun, kooperatiba barruan. Hizkuntza irizpideak, hizkuntza irizpide dagoenez, barne erabilera soilik arautu genuen. Plana berak guk hasiera baten barrura begira egin duen. Gure jaunarkete kapaz esaten baga enpresa barrura begira euskalduntzea, kanpora begirakoa baskuna enpresa genuen du.
hortan zentratu ginen, eta gehien bat hortara bideratuta dago gaur egun plangintzen. Irudien adibidez, berrotulozioa, zikilua, irudiak identifikatzeko zartu ginen, artxibotan gabe, kapoitea gabe, eta berrotulozioa bertarak euskara egin. Ahozkuan, megafonia zela museo erabiltzen da, bilerak, eta idatzizkoan, mezu ofizialak, itaula, deialdiak, hartak, imprimakiak, informatikan, aplikazio estandarrak, neurrera egiten dianean nola egiten ditugun, hizkuntza autonomiarako tresnak, eta aurten ari gara kanpoan harremanen inguruan, eskolikuaren zerbait jasotzeko bidea. Kanpoan begira egiten ditugu, horretzain egin ditugun harremanak, bezero, euskaraz aldara euskaraz egiten dugu, ez dugu, barrura begira dara, lortuta dugu, ez dugu, salduta, ez dugu. Eta eskuliburuak egitzeko prozedura jasotzea beharrezkoa ikusten genuen. Eskuliburua irekia eta bizi izateko gutxienez urtean behin aldaketak izango zituela aurreikusi genuen eta horrela izan. Orain ere euskara planaren norabide berri baten hausnarketan ari garen honetan, azkenean gero eta garbia daukagu eta ambulantzera egala da, euskara planaren gestioa enpresak gero bere garatzia. Zandu dira paralelo bat egin gana, egunen laguntza handi batekin, eta ikusten da aurrera begira, horretak geure garatzen fundak dugula. Garantzio izango dira, eskuliburuan egingo diren aldaketak. Azkenean, praktika aldaketa horren adierazleak eta fundurua. Bizi izan behar du, plangintza aldatzen bat du, edo hori da aldatzen bat du, hor, jaso eta hor izan behar. Eta jarraipenerako ikuskaritzak, denen zan dugu, prozedimentutan dagoen gara oso gabinak, eta egiten da jarraipenerako ikuskaritza honek oraindik lantzak edo euskagu, eta ikusten dugu beharrezkoa dela, eta hori heldu birreka da, gure erroketako. Zote prosa horiak. Eta bukatzeko gomita pasatzea zure guztioi, gure planen berri izatea nahi izan ezkero, gure alderik presa gauden nahi duzuenen harremanetan hartzen. Azken finean, gure enpresak euskaldutzea egiten ari garen lana, ikusten duetzen dugu, gizartea egiten zeion elkartzen bat da. Elkarrana, hemen dugu zarrenak etzan diren duzera, baina oso garrantzitsua da. Orduan, guk gaudean egutik, prest daude, beste batzuen esperientzia jasotzeko, eta geurea, oinentorrian bezala, egon hori da. Geure esperientzia ditzate zabaltzeko, eta hori uste dena eratik. Zuri. Venga, aldeneko garen dut, zaiatuko aliz. Kondizio da maia. Eta, zera, berroi langile izan zuko zaila, ez da? Berreu. Berreu. Agian gezki izango dut, Bako. Ez ni galdera da, gentil fabrikatzen egoten den euskara batzorrean eta horizetan eta ni gauzun kasutik eta fuziote gentien motivazioa berak eta orduan ez dakik zerri, gentie nolako horrela pasatzen. Orain artean, lehen esan dut, erabiltzeko sistema bat koordinazio batzordea jartzea daukagun berriz, 2 urtien behin, euskara batzordea koordinazio batzorde hori aldatzeko eta berria sartzeko. Oda sartzen zarenean, baina 4 urtean sartzen zara. Ni adibidez, koordinatzailea da hasieratik. Berez koordinatzailea bera aldatu beharko nuke efekzio batetik ere. Eta egia da, zailtasuna, baina beste batetik esan behar da, euskara enpresa guztian eratu ginuela, jendean parte hartzea handia izan dara, taldeetan, da orduan langileen porzentak handi batek parte hartu
hartu dugu zabaten hobeztien informatuta dago, eta horrego kompromiso eskatzen nien, arazoak egoten dira, nik ez nuke esango batzordia eta osatzeko arazo nahi egitzen izan. Eta gero, sartima da azkenean, kontseilu horretarekua, suspenditzeko autonomikoki organo bakoitzak izendatu behar da. Horrek garrantzitsua da, nor jartzen da, azkenean pertsona bat motivatuta da, lan hori egiteko, edo konpromiso eskatzen da. Baina, nik esango luke, zorionez ez dugula horreko independiak. Egizia dana da, baina dago 8 urte eta lehenengo urteetan gauzak errokelazio bat hartzen duzula idazten astinga da, hainbat gauza egitea, ikusgarriak egiten dira, ez? Eta oinen du gara, baina batera, aurrera pausuak ematen ditugu, ikusek asko gutxi egiten dira. Orduan, hainbat aipatzen daren marapen babazo hori, gero eta gogorroko dira. Ondo gorde batzaile hemen dago zortzen eta gero, ondo gogoak, Guk orain biduteari bat jendea gordote sortzeko eta inorez da ez dago esartuko zer egin. Zer prestatu duzu? Ekin, sokotzen. Egun da hangi izango gara. Horrela rekonozimentu puntua bera dago, ez dakite zuen enpresan nintzaken. Baina Fernando esan daren moduan, Goizperko kasuan organoetatik eta hori ekimenatik etorrezan bultzatzen da, baliabide batzuk jartzen dira, rekonozimentua zenan iztara gana da nortuntatik kanpo, enpresa osoi begira lanian zagitzen dian, hor, hemen lagunpen batzuk dugu, eta baliabideetan baina pila badare, Goizperko kasuan. Orduan betitzen da, banatuta, ez da, karga guzti euskera batzordian gain gelditzen eta guztat horrek klabiak diala. Banatzi, ez da lanak, ardura, eta horrezek prestibutzen dutzu, eta horrak izotz. Bai, ni koordinazio batzordian lau dutelako da. Eta gaur emena, euren kontseilu sozialean, errektorian, guztat kooperatibian, ezaguartziatek badakala hor, zer ikusizia. Hori barneratzen da lakaz. Ezo mota, Goizperrone euskara barda ez da lehintasuneko gauza bat kooperatiban. Gutxienez kooperatiba zuzentzarentzak onartu dugu behar dago, eta ez esan den sortzeko bat. Asumitu behar da, ontabaren dedikatu behar ditu geure orduak eta geure baliabideak. Jendia iben nolabai, zure euskara bilero batean, zure artein barbura dut nahi, eta izan hartzen badezu, asumitu dugu behar dago, zure erantzun izan euskara planean, eta zure lan bagia da. Ez da zure kapritxo bat ez da izan bilera, hori horrontzat tortzea. Zuzendaritzetik nor dago? Gerentia adibidez, edo? Ez, dago administrazioko zuzendaritza. Eta momentu honetan lehendakaria. Gure kooperatiba gara eta zerako. Baita gure euskaldun ematuen derribo dute referentzia eta beti euskaldun. Hori eta kontseilu retoriko eta kontseilu sozialiko kide bat. Hori zer guztio, bolodatez edo guk egin da dutaguna zail bakoitzerako euskara taldeak edo egiten dira eta horren egiten duguna taldoi bakoitzak ordezkari bete zintan da esela. Ia zail horretako da hori zartzen da koordinazio batzorde berezizan batu duen talde handiagoa. Eta gero talde kontigo hori elkartzen ganean, manen erabiltzen dugu koordinazio batzordea nortzuk ezartu dut. Baina, argi utzita zartzen dena, gogo zartzen dela, inorretu behartzea, zu talde horretako behartzea, edo horregin zer dutzen dugu. Baina, azkenean dara motivazio dugu da. Lan gudu daukana da... Bai, egun hau ere, ez dakit entzuta dut dut antzuna bertan antzuna. Da zen lantoki danak daukila euskera
ez da ez gaurela horre... Dauden hiru enpresa nagusia, bai. Nagusi zen. Bada bai, eta udazpia da beste matzarreka. Nada kultura. Eta nos baitzen entzun dut bai, nore entzutik, biltzen zakela, bildu izan dira, hiru lantokiak zerbait horitzikotan. Orduan, nire lotzen dut apur bat, berak esan dagoen gai honekin. Ezotetan, komunitate izan, lantokizetan, horako goraberak bazen planetan, goraberak entzun dut bai, egoten direla beste planetan, Fagorren, Ullman eta antolatzen dut ekitaldi berezizak, zerbaitan ludikua horrek gorabera horrek ekiditzeko edo horitzeko ez. Orduan, bai entzun dut, komunikatzen da, enpresatik kanpo zera behitzera bilgune bat osantzia edo, edo bilgune bat edo nolabaiteko harreman bat lotzia enpresen artien, kanpoan eratzen den euskaren aldeko gauzak edo korrika bada, kilometroak bada edo dosituri, enpresa barrura behireteko, kanpoan ez bakarrik, badatuko planak enpresa barrura behireteko diela eta hori dela, unean esan, zenbaitetan motivazioa edo horitzeko, kanpotik, barrura, horretik kanpora, pareko enpresa, ez dakitu da. Azkenean, gune edo eragile izatea, eragile antzolan, zaiak eragin ditugula, bilerak egin ditugu, eta, pixkat konklusioa izan da, zerbait dagoen egin bat, bakarron interesekua, ez dakit den ikusi dugu horre itxurten automatikoko sistema horrek eta olako sistema, ez dakit ze anotan, baiterak zezen honek eta hiru enpresak elkarranean aritzia, minimoa jarri da elkarranen hori bultzatzeko, egia da, guk uste baino, gutxi baitela iralela eta baitea beharrizan udalakin, harremanetan hil horiek eta udalabe zartzea lortu ginoan, egizela ez da oso dinamiko horreinak dien. Baina bai da, arlo estrategiko bat garrantzitsua dela hori lantzeko. Eta izan dugu, gizartean barrola, enpresan gaude, gizartean ikusten dalako, enpresatan lan hori egiteko dagoela, baina gizartean parte gara. Eta antzua zorionez, euskara planan inguruan, erain da entzindaria eta beste bisake horra bitzen. Zure esan behar ziren, guztu duzu? Ez pixat problemari esan ez. Gero esan da, askotan lan giroa, enpresaren giro txarra dago, anera zoatzen da, gure kasuan behar dago. Ez hori esan nahi. Guri gora behar izaten ditugu, beste alde batetik, eta ikus sasoi hortako gerentian helburutako bat euskara horrekin bila zen, barne harremanak geure artean lantzia, balio esan dugu zen bila ditugu, talde bila pasatu ditugu, helburu amankomuna ditugu, eta nire artean beste harreman batzuk sortidean, eta naberazak izan dira, egiten dira ekintzak egitera, gozarrote egitera, Gabia, enpresan daure horrela enpresa baten be, alkar ezagutzale, galtzen baten da, jende berria zartzen da, eta horren gauza egitera egiten dira. Eta eguneroko martxan be, euskara eta ez daka, beste sail batzutako jendeak bestela indu harremanik izatosuna, aukera izaten dira. Arlo horretan be, egitera egiten. Baita beste eragina da, kolektibo lan arteko bidua askaisa baldin bada, aurrera sentirik dut zinez. Lehen igualan dago, gaine euskerako bilerak atunez. Guztor, master guztietan atzerako arrazoak dut. Gero gure ezaugarri xea, baina bezala da ziren, ahosko mailan, nahiaten euskera badakigu, afabatatu mailan bezan kontia eman dugu, gure helburuak dira, euskara gutzean barrera gaia funtzionatzea. Beste enpresa askotan, erdik baldin bada, euskaldun errandunen formulua, helburu guztiz ezberdinak
zuena, sartzen da, oso formala eta informala, egia informala daitzen dugu, jangelan gaudenean edo kafeterian inguruan gaudenean da, hor, atzera pausutxo bat eman dugu azkenengo 3 urtetan. Bueno, egin dugu, batez ere, ikusten izan dira horretanak gora ez gara beti baten. Aurrizua ibiltzen, atzera egiteko arriskua da. Orduan, neurketak, bat irazten da, ikusteko nunca biltzen den ondo, eta... Vale?